gure suertia. Lehenengoko gauza izen zen, Jon Garaik oso ondo hartu ginduen, interesa jakon, eta kultura komisionetik pasau zen. Dano dakitzue, teknikarixak betoa jartzen baldin badu, teknikarixai txapuza bat pentsetan baldin bajako, horrez dagoela serenik. Eta lehenengoko eskerrona Jon Garairi guregan, eta guai sinistu zeuelako, eta ikusi zeuelako proiektu honek merezi zeuela, eta udalak bere gain hartzia merezi zeuela. Gero etorri ziren laminak. Zeuen kuadrori lamina guztiak, zen kartetatan sartuta. Eta, klaro, erakusketa bat egiteko, hori markoetan jarri dira. Klaro, guk hortan idearik ez. Horbe, jogen duen atia, eta Arantxa Baskaranek asunto hauetan ibilbide luzia daukenak bere laguntza munduzu. Gero, bigeben lokal bat hori dami manteniuteko, montetako eta bat, eta hor, belen lagunak bere laguntza munduzu. Hortik